2025 urteko jubileoak gure tokiko elizarentzat zer esan nahi duen gertutik jarraitzeko, Donostiako Elizbarrutiak jubileo urteko berriak eta ekitaldiak bere webguneko atal berezi batean biltzen ditu eduki eguneratuarekin. Arantzazuko santutegia bedinkatu zenetik 70 urte bete dira, eta lehen harria jarraizenetik 75 urte. Irailaren 9an, Arantzazuko 10. egunean, Fernando Prado Ayuso Donostiako gotzainak zuzenduta, meza nagusia 12 izango da. Gazte bokazio pastoraltzak Karlo Akutis El Santo Millennial podcasta gomendatzen du Spotifyen. Duatxoaren bizitzan, eukaristiarekiko maitasunean eta evangelizazio digitalean izan zuen testigantzan sakontzeko. Pastoraltzak entzuteko eta partekatzeko gonbidapena luzatzen dizute. Uda honetan, Elizbarrutiak egoera zaurgarrian dauden adingabentzako ekimenak sustatu ditu elkarbizitzarako udalekuak. Elizbarrutiak voluntarioi eta luministenza osolan Lokopolo Real Socia eta Ekolo bezalako enpresa kolaboratzailei bere eskerona luzatzen die.